erantzunen txandan sartuz, Ubera andereak dauka hitza. Bueno, egia esan, askotan zalantza sartzen zait, ea, ez naizen ondo esplikatzen, edo ez didazuen ondo ulertzen. Eta agian ikusita kamara honetan, hainbeste oradore on ditugula, ba, igual horietako bati ba, klaseak eskatu beharko dizkiot. Baina, Garrido Andrea, ez didazu ukatuko behintzat gure koherentzia. Aipatu didazu betiko planteamentua gaur ekarri dugula, eta ez izan zalantzarik planteamentu hori ekartzen jarraituko dugula, eta jarraituko dugula Osakidetzako langileak eta beste esparru guztietako langileak defendatzen, eskubideak babesten, eta zalantzarik gabe elkarrizketa eta elkarlana defendatzen. Lehenengo txandan esplikatuko dut, eta hemen daukat, aurreko interpela, basurtoko interpelazioa aurkeztu genueneko testua. Hor argi agertzen da, eta mozionen koherentzia garbi ikusten da zein den. Ertzantzarena kenduta beste guztia sartu dut. Hitzez, hitz, literalki. Beraz, koherentzia osoa. Orain, interesatzen den edo ez, ez da bai dau honetara ekartzea, guri bai, eta jarraituko dugu ekartzen. Hemen gainera badirudi batzuk kapritxoak dituztela eta kasualitatea ematen da kapritxo horiek langileak dituztela eta nola ez daukaten zereginik ba okurritzen zaiela ba itxialdiak edo mobilizazioetan ba etengabe aritzea, ba ez nola ate horiek Orbegozo jaunak aipatu dituen ate horiek irekita ez nola itxita dauden ez zaie beste erremediori geratu ba itxialdiak edo eta protestak egitea. Eta protesta eta itxialdi horiek Maneiro jauna ez dute Osakidetza kolapsatzen. Hemen Osakidetza kolapsatzen dute ba, egiten ari diren murrizketak edo eta profesionalekin egiten hartzen ari diren neurriak. Eta errespetu osoz, mundu guztiarekiko errespetu osoz egiten dira protesta hauek. Bereziki herritarrekiko eta pazientekiko. Eta ez da inolako oztoporik bideratzen. Aipatu da, eta badirudi, irakurtzen badituzue, talde bakoitzak aurkeztu ditugun zuzenketak, irakurtzen hasten bazarete, badirudi, guztiok berdina esaten dugula, termino hitz berdinak erabiltzen ditugula. Eta gauza bera esaten ari garela, ba ez. Zer gauza badira hitzak, eta beste batzuk diaz ekintzak. Eta ekintzak erakusten du, gobernu honek, osasun saiak eta osasun sailburuak ateak itxi itxita dituela bai elkarrizketari eta elkarlanari, eta baita mai sektorialari ere. Mundu guztiak errespetatzen dugu mai sektoriala, nola ez, nola ez dugu errespetatuko, baina ekintzak bestelakoa erakusten digute, eta lehengo txandan esplikatu dut zein dan diferentzia. Eta diferentzia da gobernu honek maiatzak 21ean onartu zuela, alde bakarrikotasunez, eta maiatzak 27an argitaratu zuela, boletin ofizialean, Euskal Herriko boletin ofizialean argitaratu zuela, Osakidetzako langilei inposatzen zeintzuk ziren lan baldintzak. Hori da diferentzia. Beraz, hitzak gauza bat esaten dute eta ekintzak beste bat. Eta hori egin du kontutan izen gabe eta respetatu gabe mai sektoriala. Ez elkarrizketa eta elkarlana eta ezedez, alde bakarrekotasunez eta inposatuz. Beraz, nork errespetatzen du hemen mai sektoriala? Eta nor dabil hankazpitik pasatzen ba, mai sektoriala elkarrizketa eta elkarlana? Osa, garbi jokatu dezagun eta izan gaitezen zentzoak. Beraz, hemen ezin dena izan da, guztiok kontziente bagara zein egoeretan aurkitzen garen. Eta esfortzu bat egin behar dugula, esfortzua guztiok egin beharko dugu. Eta ezin dena izan da, etengabe beti berdinei esfortzuak eskatu. Eta gainera, esfortzuak eskatzen zaienean, beraien eskubideak errespetatzeko, ba, mobilizazioak edo ekimenak aurrera burutzen dituztenean, kapritxoso bezala edo eta gaiztoak izango balira bezala tratatu, ez? Ez, orduan.
gure mozioan saiatu garena da, lehen esan dudan bezala, aurkitzen garen bide gurutze horretan, bide bat markatzen. Osasun sistema publikoa pertsonak ardatz izango dituenaren, bide hori markatzen. Goazen guztion artean hitz egitera, elkarrezketari bidea ematera, mahai sektoriali bidea ekitera, ba, guztion artean hitz egiteko, hausnarketa bat emateko, ba, errealitate berrira egokitzeko, eta guztiok egin beharko ditugun esfortzu horiek egiteko, baina ez beti berdinak, eta noski, eskubideak errespetatuz, guztion eskubideak. Iruditzen zaigu, gauza asko ditugula egiteko, hobetzeko, eta momentu paregabean gaudela horretarako. Beraz, ba, egia da Maneiro jaunari ez niola eskaini seinatzeko, ba, ikusita beti ba, gurekin ez nahi duel, ez zuela nahi seinatu, baina bueno, hemendik aurrera ber komentzatzen azten naizen poliki-poliki gure taldearengana hurbiltzeko, ba, gaurkoan animatuko nion ez guregatik edo gure taldearengatik, baizik eta Osakidetzako langileengatik eta Osakidetzako langileen eskubideengatik, ba, gure proposamena babestera, hitzetatik ekintzetara tarte badago, eta desde luego, maiatzak 27an gobernu honek argitaratutako dekretasoak ez du erakusten inundik inora ateak irekita dituela elkarrizketari eta elkarlanari. Eskerrik asko, Ubera Anderea.